osondot datorkit. Euskarazko fikzioak aipatu dugu aurten baduela filme esanguratsu bat Igelak izenekoa eta horri buruz gehiago jakin dugu, ez? Igelak nondi datorren izenburu bitxi honekin, ba jakin beharrekoak badira eta horretarako gurekin ditugu Patxo Telleria eta Miren Gaztañaga. Kaixo ongi etorri biei. Egunon, kaixo. Bueno, azteko da behin. Gaur da estreinaldia eta betiko galdera, ez? Ohikoa. Gogorik bada erakusteko. Batere gogorik, ez? Ez, ez da. Asko, asko. Hombre, bai, jakina, horretarako egin dugu lan urte luzetan zehar, ez? Gaina, leku berezia izango aurkoa, epatu bezala Euskal Zinemaren galen izango delako estreinaldia. Pentsatzen dut, Patxo, urte berezia izan dela zuretzat, Bilboko festengatik, orain Donostian zinemaldian, zemuz dihoa agenda, orain zinemara izutzea tokatzen da. Bai, ezakite ona pregoia botatzen da natorren, eta... Kasik, kasik. Baina, bai, bueno, uda intensoa izan da, bai. Nekatuta bukatzeko modukoa, baina beste aldetik oso zirela garria. Bilboko azte nagusian egotea zirela garria izan da, eta hemen egotea zer esarik ez. Miren, zuek esan dazu, bak azula gogoa zu bereziki ikusteko, bai. Urduri zau ez? Ni gogoa asko dazkatze, ez dut ikusi hoen dikan, dakarizu horrezko gogoa. Ezin izan dut oain arte, eta bueno, ba, nabil urduri, gogoz, eta dana batea, oso egun polikia izaten hasi da, ze ja, bueno, ja lankidekin emetxe gaude, eta bueno, poliki-poliki ba ber nola doan, ez? Oso ondo. Bueno, Patxo, Igelak filma, etxekaleratzeak, bankariak eta beste hainbat kontu jasotzen ditu, bereziki, hainbat kontu nahazten direlata, zer da kontatu nahi izan duzuena Igelak filme honetan? Bueno, a ber, komedia bat egiteko asmoa nukan, komedia sozial bat egin nahi nuen, ez? Hain zuzen ere, bizitzak parretik badauka zerbait, eta negarretik ere bai, eta hori nahaztea, ba, bueno, beti zaite interesgarria, ez? Eta kasu honetan, ba, bueno, pues, azken finean, gizakumei buruz hitz egin nahi nuen modu erdi fabulesko batean, hau da, eskorpioi eta igelaren fabulan, da, bueno, abia puntua historia kontatzeko, ez? Eta kasunetan, ba, igelak eta eskorpioiak korpustu egiten gizakumeak dira, ez? Eta, bora, aber nola jarduten diren, aber fabulan bezala portatzen dien, edo gizakumeek badaukagun beste joera bat, edo beste igual zen, fabulan eskorpioak naturan dauka kabroia izatea, ez? Eta bueno, hemen galdetzen da pelikulan agertzen den eskorpio hau igelen artean naturan du kabroia izatea, jende aldatzen da, ez aldatzen, segun egoerak zelak diren, ba, modu batean bestela jarruten garan. Pizka bat galdera etikari buruzko galdera hoiek daude subtestoan, baina hori da nik egiten dudan irakurketa eta hori da nik historiari ematen diodan ezurdura. Gero publikoak ikusten du, ikusi nahi duena, ez? Batez ere zentzu horretan pretensio bakarra da jendea gustora egotea pelikula ikusten. Jakina da, gaur-gaurko gaiak lantzen ditula filma, ustelkeria oraindik ere egunerokoan dugulako, etxekaleratzeak ere, eta beraz, badaukat, naizta fabula bat aipatu bezala dakan oinarrian eta etikoki diren, ba, zalantza horiek oso bentzat, oso realista da jendarteari begira. Bai, azken finean historia bat imaginatzen duzunean nik imagina buruan neukan azten pertsonaje bat guztiz arrotza den giro batean murgiltzea, ez? Eta hori izan nik nahi nuena, kontraste horrek ematen duelako tragediarako eta baita komediarako bide handia. Eta gero, ba, hori kokatu behar duzu toki batean eta egoera batean. Nik tokia beti, bueno, kokatzen dut nire herrian, nire herria ezagutzen dudalako. Eta egoera horretan kokatu ditut, egoera horretan bizi izan garelako, oraindik ere bizi garelako eta ez dakigu zenbateraino biziko garen egoera latz horretan, ez. Bide, egin joango gara, izan ere, aktore taldean ere badira langile finak, Gorka Otsoa dugu protagonista. Bai. Zu kasik bere alboan. Bai. Eta pixkat ere, nolako izan da Igelen abentura zuretzat? Ba, ederra. Asko ikasi dut, netzako la zineman olan modu, ba, presentego batean egoteko lehenengo aukera, ez? Eta oso ondo inguratuta egon naiz, besteak beste hortxe egon dira baita ere, Gorka Otsoa zaparte, Josan Bengoetxea, Mariak Ruiz Jank, Iñaki Ricarte,
baulako gurtze beitia, ez, bat alde polita egin dugu eta intensoa izan zen, talde lana eta oso ondo, oso gustora ibili ginen. Abesten aritua zara eta abestera ere animatu zara. Bai, horrere jarri nau patxok, bai, bai. Hori, bueno, baka, gogo ikusteko berro nola gelditxu dan, eta, bai, animatu geha, zede montre. Dani guztet, pa, politia dela baita ere, ez berake musikarekin egin duna postu hortane, ematen jola, ba, musikal bat izan gabe, ematen jola beste izaera bat lan nahi, horrere arriskua badagola, eta ikuslegoak eskertuko duela. Justu musikari heldu nahi genioke, zeren, soinu bandak sartzeko modu ezberdinak ikusi ditugu zineman, baina kasu honetan zuk, errekurso bezala musikaria berak, filmean kokatu dituzu eta hori ere berritasun bada. Bueno, hortaz aparte badago ere musika incidentala dana hori Iñaki Salvador esku joan da, baina gero beste agertzen den musika gehiena bertan gertatzen da ekintzarekin batera. Hau da, ekintzaren parte bada musika eta horretarako hautatu ditugu kantari esanguratsuak eta emblematiko samarrak. Beran lizarrak eta berriak, nahaztuta. Zarrak eta berriak, hain zuzen ere, euskal musikan oso importantea da ere oihartzuna eta memoria, ez? Kanta asko, kanta honak denborarekin irabazten doaz, ez? Eta hor gure kantutegian badaude horrelako kanta asko, ez? Denborarekin gero eta ederragoak, egiten zaizkigunak, eta gero kanta berriak, noski. Historia eta musikarekin sartuiko gehigarri hauek, lagunduko diote filmari ere edapenean zure ustez, alegia, egingo du atseginagoa, erakarriko du agian publiko ezberrin bat, zeren, noski, zinemaren aurrean, publikoa ere batzutan, bat kosta egiten zaio zinemara joatera, eta kasunetan, badira, pizgarri batzuk interesgarriak, jende gehiago biltzeko ikelak ikustera. Bueno, bai, baina izan deke atzaki bate norbait joateko, baina azkenean pelikula bat ikustera joaten da jentea, bailin eta entzuten badu pelikula ondo dagoela. Eta, bueno, horre, bueno, izan deke musika dalako, edo, azken finean gehigarriak dira, baina pelikulak bere osotasunean euki behar du sarma eta erakartzeko indarra. Ez detaile konkretu bat agertzen dalako, ez. Miren Gaztañaga agertzen da, eta hori joatega atxaki bada, baina pelikulako osotasuna behar du. Amo asko ditu eta bereziki bada eremu bat oso ondo berrerabili duzuena, arteleku. Eta zergatik alako leku batean egokitu Igelaken nolaideko eremua benetan, ba, oso politik usten delako jarri duzuela egoitza? Bueno, azken finean gauzak batzutan gertatzen da planeatu dituzulako eta beste batzutan aurkitu dituzulako. Gu hasi ginenean bilatzen eta pelikula hasieran Bilbon kokatzeko asmoa genukan, bereziki ni pelikula guztia Bilbon kokatu dituelako, Bilbokoa naizelako eta ondoen ezagutzen dudan tokia delako eta gainera hasiera pentsatzen nuelako horrelako egoera, krisi egoera bat eta kokatzeko Bizkaiko paisaia, ezkerraldeko paisaia, Barakaldo, inguru hori behar bada egokien azela, ez? Eta orduan hasi ginen edifizio baten bila. Hori da pelikularen eszenografiarik importantena, ez? Edifizio hori topatu behar genuen eta hori zen abiapuntua. Eta hasieran hasi ginen bilatzen edifizio industrial zaharrak, ez? Eta pabilloiak eta bar. Baina oso garbi genukan edifizioak eduki behar zuela xarma eta nortasun bat, ez? Eta ez genuen gure gustoko ezer topatzen eta halako batean ba Donostia etorri ginen ura ikusi eta batean txipa berehala aldatu, nik txipa aldatu nuen eta ikusi nuen bale, hau izango da tokia, baina hemen ez da ez dira bakarrik aktivista hutsak egongo. Hemen ere bizitza eta artea ere egingo dugu. Osea, eta horrek azken finean tokiak eraldatu zuen modu estetikoki, baina baita ere narratiboki etxe hori eta bizitza hori nolakoa zen, ez? Bapaten ikusi, ostia, ez bakarrik, hemen ez dira biltzen bakarrik ekintza politikoak egiteko, hemen antzerkia dago, hemen pintura dago, hemen dantza dago, ez? Porque tokiak hola askatzen zuen dago, ez? Nolako izan zen, zuri galdu bizutzen miren,
alako egoitzan horremeste egunez, nolait bizitzea edo eta ze izan da zuentzako esperientzia hori zure arte munduan asko bilia da? Bai, ba, oso, berezia izan da, ze arte leku azkenan ez da edozein leku, ez? Eta ezagutu dugu bere beste garai, beste loraldi une batzuk izan dituenak espazionek, ez? Ni bertan sartu nintzanean alako nostalgia txiki bat ere mantzian, ze, bueno, gauza asko gertatu dira, eta batean utxa ikuste duzu, ez? Bestalde, bueno, ba, holako pelikula bat egiteko estenatoki bezala izatea leku eder hori aukera asko ematen ditu batxok esan duen bezala eta kutxu artistiko hori ere gauzatzeko beta ematen du, orduan izan zan oso leku egokia noski, nostalgia puntu horrekin beti ere, ez? Nostalgia daukana, filmari dagokionez, gogoan dugu La Makina de Pintar Nubes, gogoan dugu Bypass, tendaka guau, eta filmaren bukaeran, behintzat, omenez, badago Aitor Mazo hor gogoan, Pentsatu zuretzako oso berezia behar dela izan ere pelikula behiteak. Bai, bueno, Aitorrekin egin ditut nire aurreneko bi pelikulak, beragatik ez baliz behar badaz nintzen zartu, bera bultzatu honu ninduen honetara, eta bai pas bukatu genuenean, erabaki genuen, bueno, ez genuela jarrituko holan bion artean zuzentzen, eta bakoitzak egingo zituela bere lanak, eta elkarri apoiatuz, ez? Aitorre bazokan ideia bat, berarekin ni garatzen ari nintzen, pixka baten gidoia edo horretan laguntzen ari nintzen, eta berak ere pelikula honetan parte hartu behar zuen aktore bestela, ez? Eta, bueno, ba, hori... Tamala ez da posibilizan. Ez da posibilizan, eta, bai, bueno, horregatik... Bai, pelikularen bukaren bere gomuta egiten dugu, bere hori mena. Bai, eta berezia, sentitua, zalantzari gabe. Alde, positibago batera pasata, aipatu behar dugu, gaur bertan esainatuko dela filma, bertan ikusuko duzula aurreneko aldiz biren, eta gero bestalde, aipatu behar da, okeraz banago, abenduan iritsiko dela zinema aretuetara, eta bire, noski, jakina da, zinemaldia oso polita da, baina gero ere zinera joan behar da. Bai. Bai, abenduaren hasieran egingo dugu, diska, Durangoko diska zokarekin, bueno, bateginez edo koinzidituz, eta azken finean musikariak ere hor daudelako, eta... Horregatik guzti horrekin koinziditu arazin egin genuen, ez? Eta orduan plazaratuko dugu benetan, hau da, hemen erakutsi egingo dugu, baina argitaratu eta argitara eman abenduan emango du. Batzuk aipatu behar da, Euskal Zinemaren galan, gaur bertan, eskaineko dutela esan bezala Igelak filma, eta Ramon Bareari berez zinemirasaria emango zaio. Ramon Bareaz galetu behar dizuet, zeren Euskal Zinema gintzen, badugu aktore esanguratsuetako bat, lan asko egindakoa bera. Pitz, zer esango zenuke Ramon Bareaz? Nik esango nuke ofizionen patriarka bat bihurtu dela, iaia. Bilbo, bentsat, nik esatu, patriarkaren rola oso garbia. Osea, bere magalean, bere itzalean, hainbeste proiektu sortu dira, hainbeste jende atea da, orain adinean sartuta dauden asko, baina... Orain ere 18 urteko jendearekin ari da lanean eta bat. Orduan nik esango nuke holako hitz hori atea zait eta bai patriarka bat. Bine nire galetuko dire. Gure klasikoetako bada dagoeneko Ramon Barea. Bai, nezako miresgarria da, dakan energia eta dakan ekimen puntu hori, ez? Eta patxok esan duen bezala, azkenean antzerkian, bai zineman, bai ba hori, ba gastatzen ez den aktore ameslari hauetako badala eta bueno, ba zer, saria ondo merezia dukala, noski. Zalantzari gabe. Ba, Miren eta Patxo, animo, badakit promozio egun luzea izango duzuela, gauean estreinaldia, ea gustatzen zaizun. Ea gustatzen zaizun, eta esan gabe edo noski, zuei ikusen zule, ba, aukera baduzue Igelak filmare ikusteko. Eskerrik asko biei, eta...